Bizkaian aldiz, atzo arratsaldean atera behar zuten Basauriko Edesa hartzeko dunen aurre konkurtsotik. Aldundiak 3 milioi euroko laguntza eskaini ostean, baina Fagorrek ez du oraindik esandakoa bete. Amaia Urkia, zer ari da aztertzen Fagor erabaki hori atzeratzeko? Batez ere bi gauza. Alde batetik Bizkaiko Diputazioak egindako diru eskaintzaren o abalaren ondoren ze bideragarritasun izango duen planta honek. Eta bestetik, plan horrek ze eragin izango duen hemengo enplegu arazoan. Hoi eske dira sakon, esaten digutenez oso sakon aztertzen ari diren bi gaiak. Bitartean ikusten dozuenez langileak hemen jarraitzen dute, kooperatibista danak itxialdia egiten, eta gaur eguerdi partean Edesak zuzendaritza kontseiluan dituen 3 kideak Arrasaten bilduta egonda gero, ona etorri dira hemengo kooperatibistei hango berri emateko. Hemen izan dira batuta, esan dute momentuz behintzat ez dutela Edesa hartzekudunen aurre konkurtsotik atera, baina langileak nahiko itxaropentsu ikusi ditugu. Ez da goizeko bilera bakarra izan, oraindik Kontseilu Soziala hemen barruan batuta dago, baina beste bilera garrantzitsu bat egonda Bilbon. Bizkaiko Aldundian izan dira batuta Sergio Treviño, Fagor Elektrotresnetako presidentea, eta Bizkaiko Aldun nagusia Jose Luis Bilbao. Gainera, esaten digutenez, oraintxe bertan bidaian da onuntza dator Sergio Treviño hemengo langileekin batzeko. Horren zai gaude. Baina ondoan daukagu Edesako langile bat, Igor Hernando, eta esan digutenez, esan diguzuenez, Igor, nahiko esperantzarekin zaudete gaur entzundakoa entzune ondoren, ezta? Bai, itxaropentsu gaude, eta gainera gure egoera nahiko kasikosoa da, zere, gure aldetik lortu dugu irtenbide bat, baina ezin dugu ahaztu, arrasaten dauden bestere bazkideen, egoera, eta hemendik eraresin nahi diogu, elkartasuna eta irtenbide berik aurkitzen duten edo. Izan dela, ikusten duzue hemen esperantzarekin daudela langileak, eta gu, momentu batetik bestera ailatuko da honea Sergio Treviño, Fagorreko presidentea, eta horren berri gelditzen gara.